Aurrera, segituko dugu eta Ordiziara gerturatuko gara, izan ere bertako udalak puntako sistema bat instalatu berri du txakurren pixa biltzeko. Konposta hobetzeko erabiliko dute pixa hori eta gainera hormetako eta hiri altzarietako usain txarrak eta zikinkeria gutxituko dira sistema berri honekin. Orain, txakurrek bertan pixa egitea lortzea, hori beste kontu bat da. Urban Dog Nature. Edo nola esan behar dugu, Iban, ingeles esan ere. Zede montre dau. Azaldu jazu mesedez. Berria da. Atzo jarritakoa. Euskal Herrian jarri da lehendabizikoa. Invento hau Kataluniatik ekarri dugu. Azpikoa da oinarri bat. Bai. Hemen goian ikusten duzu sare metaliko bat. Bai. Baina barruan sartuta daukagu estrukturantea. Zera estrukturantea. Edo egurra, edo berarre horra. Bai. Barruan guk hau lortzen dugu baita ere lurrazainek egiten duten kimaketatik, hori ezartzen dugu hemen barruan, eta aparatu honen bitartez egiten dena da, beroa egiten duenean, bere guztia jotzen duenean, pitin bat berotzen da aparatu hau, baita ere berotasun guztia juten da bera, eta horre laguntzen du, honek pisa guztia zurgatzea. Anda. Hemen egon daiteke hilabete bat pasatu ondoren, lore ezainak etortzen dira, jasotzen dute, eta eramaten dute konpostagailu batera. Komendatu ez duguna da, txakurrek txisa egin behar dutela, hementxe bertan, hemen egin behar dutela. Gainean egiten dute txisa, zarearen gainekaldetik, eta gero barrua juten da, eta prozesu hori barruan egoten da. Bakarrik pisa jasotzen dugu. Kaka, hemen barruan botako genuke kaka, eta kaka, hemen Ordizian jarrita daukagu atezate birketa sistema, kaka izango da, errefusorako juten den gauza bat. Hau ez dugu erabiltzen ezertarako. Joanes, bai. zer iruditzen zaizu? Lehenengo aldia da ikusten dutela. Begira, jarre, zure txakurraren pixa erabiltzeko dugu konposta hobetzeko. Ongarria lortzeko baldin bada, eta eraginkorra baldin bada, ongi etorria izan da, ezta? Aizu, esan dizut, atzo jarri zuten eta atzo ez zuten ezer egin, eta gaur, pasatu gira eta ja batek egin du. Nork egin duan? Oso ondo, Nemo, primeran, zaila izango da justu han egitea? Bai, hauentzako pixitea da, bere usaiek eta bere misterioa dute eta ez da arresa eta hor baina orduan, a ber. Behin txakur batek pisa egin ondoren oso erreza da atzetik txakur guztiak etortzea. Zergatik, txakurre gustatzen zaie bere lurraldea markatzea. Eta txakur batek pisa egiten duen lekuan beste guztiak atzetik etortzen dira, baita ere bere terrenoa markatzea. Kontuan hartu egin behar dugu, landaretan edo zuhaitzetan, txakur guztiak juten maila pisa egitea, landare horrek ere asko sufritzen dura, ihartzeko arriskua ere badagora, baldin bada zakarrontzi bat, baldin bada banku bat doltzen dira, helburua da, harik eta txakur gehienak onatortzea. Dei zuzena txakur jabei, aparatu hauek erabili egin behar dira, Ordizia txukun mantentzen zaitu behar gara, eta guztion ardura beharrezkoa da prozesu honetan. Oso ondo, eta txakurrei nik esango diet? Txakurren pixak hormetan sortzen ditu zikinguneak eta usain txarra saiestea da sistema berri honen helburua. Etorkizunean ikusiko dugu nola funtzionatzen duen Ordiziatik Marta Elbira Euskal Herria zuzenean.